mearen balioaren arabera, pues izan daiteke lurgainean egitea baino merkeagoa, eta ordu itsasoaren kontrol nominala, hala, esolaiziak, ipinita, egukitzea, lehentasun oso garrantzitsua behutzen ari da, eta ez da kasualitatea pazientuan ematen diren gatazkari gehienak horren inguruan sortzen aritzea. Dakizuenez, oso nabarmen, gertatzen ari da hori, Txina hegoaldeko itsasoan, Senkaku Diaoyu, izanko irlatxo horien inguruan, problema ez da horrenbesteraino arteiz punta horiek zer balio duten edo zerbaitetarako interesa duten. Ez, problema da horiek zure subiranotasuneko zat edukitzeak suposatzen duela itxas esparru zabal baten jabe izatea, baita ere 200.000ko arauaren arabera, eta beraz horren kontrolak balio estrategiko bat du. Kasu horretan, aurrez aurre Txina eta Japonia daude, eta horretzu, bakizute baita ere, nola ja, Filipinen aurrean, Txina ari den, bueno, irlak egiten, zango ditzateke hitza, hau da, lehen zeuden, areatza koskor batzuk hartu, eta haiek hiperrazten, txaspetik area atera, eta irla handiagoak bihurtuz. Horrek daukat, dudari gabe, postuak, zaintza postuak ekintzeko interesa, baina batez ere dauka itxasoaren jabegoaz argudeatzeko baliabidea izango litzatekeela. Edonola ere, Txinaren kasuan hor begiratu behar da beste zera bat. Hemendik jarraituko dugu, tegurten tertulia. Txinak ez du historikoki beste erdialdeak inbaditzeko joera oso berezirik izan behintzat Tang dinastiaren garaietatik. Eta Tang dinastiara bateko, ba, 600. urtera edo hor nonbait gombarko benduke. Hau da, hemen Karlomagno horainik agertu gabetzeko hainean edo hor nonbait. Baina Txinak beti izan du joera bat arriskuak aldez aurretik ekiditeko. Horren adibiderik argiena arresi handia da, brakizue, milaka urtetan egin, desegin eta zeratu dena, eta hasi handialdetik zentozkion inbazioi aurre egiteko eraikitzen zena, izugarrizko koste ekonomiko eta humanoekin. Gaur egun, antzeko filosofia badagoela esan diteke, baina, klaro, gaur egun munduz globalizatu batean Txinaren interesak munduko leku askotara iristen dira, eta munduko leku asko behien artean, garrantzitsuenak gaur-gaurkoz Indikotik pasatzen dira. Besteak beste, handaudelako, handidatozelako, bere erregai nagusiak. Pertsikotik, Sudanetik, eta bat. Kasu honetan, hori Pazifikoaren berezitasun horregatik, lehen gaien iturri hori dena edo tutu hori dena, hiru edo lau txokotatik pasatzen da dakizuenez. Bata da Malakako itxasartea, besta da Zuntako itxasartea, eta gehienera jota, bantzitezke, Flores eraino, etzera. Baina, lau itxasartekan pasatzen da Txinak kanpotik jasotzen duen lehen gaien erdia edo. Noski hori galtzea edo hori moztu ahal izatea Txinarentzat kritikoa litzateke zeren eta derrepentean ezer egin gabe aurkituko litzateke. Eta hor plan estrategiko bat ematen du, sortu dela plan estrategiko horren parteetako bat da lurretik hori horrekatzea edo enpaztea sortuz hasiera erdialdetik oliobide eta errepide handien sare bat. Da, zera, sektaren erruta berria edo deitu duten hori, teoria, hori, hemen, Lisboaren hori ditxiko omen litzatekena, trenez egingo litzatekena, behar bat, bueno, garai bateko Transiberianoaren eredu ari jarraituz, eta da. Eta horren osagaia edo da, zera deitu izan dena, Perlein de Paustaia deitu izan dute, zera literatik,
aski. Da, Indikoan sortu dituzten hainbat portu, beraienak, txinatarrenak, naiz eta beste herrialde batzutan egon. Une honetan, Chittagongen Bangladesetago bat, zeran Kolombotik hartu Sri Lanka beste bat, baina garrantzitsuena dago Pakistan eta Iranen artean guardarren Persikoaren sarrera. Guztietan, Txina erabiltzen ari den eredua da kasi kalkatua. Beraien portua egiten dute, beraien tresneria eta eskulanarekin, apenas inun ez dute, ez da langile bertakorik ere hartzen, finantzazioa beraiena da, eta trukean, ba, 25 edo 30 urteko kontzesio bat eskatzen dute. Guardarren hori egin dute, Pakistanekin, eta ezarretzeko leku batean, kriston portutzarra sortu da, kontuz, ondorengo proiektuetako bat hementxe zeran da, Algerian. Oranetik gertu, eta egingo balitz, ba, esate baterako, Algezirazeko portua seguraski gehatuko litzateke ezer ezean edo antzeko zerbaitetan. Zeren eta gaur egun Algezirazera bideratzen diren, batez ere erregaien trafikoak eta kontenedore trafikoak, portu horrek jango dituzke Mediterraneo guztirako, edo behintzat Mediterraneo mende balde guztirako, eta baita ere Atlantikoaren atera biderako. Tipo ontako operazioak, etengabean egiten ari dira, entzungo zenuten, bat, nik oso seriotan hartu ez dudana, eta da Nikaraguako kanal berria, zaitu dena, Panamakoaren kompetentzia izango ditzatikena. Bueno, proiektu oso horrela joan da dago, planak eta dena eginda daude, eta Nikaraguan gainaz egiteko bezala saldu dute, orain. Nik ez dakit inork ipini behar dituen, horrek balio omen dituen, 50 milioi dolarrak. Teknikoki, niluitze zitzaidanaren kontra, ematen du egingarria dela. Baina, bueno, egingarria izateko, Nikaragua lakoaren otoa ere dragatu beharra dago, eta, bueno, astakeri ekologiko mardurak egin beharra daude, baina, arazurik ondiena, dudari gabe, da, diruarena, 50 milioi dolar, esaten, da, kala, Txinak orain arte dirua erruz edukidu, baina orain doko, krisi finanzieroarekin, diru horrekin zerratatzen da, ikusi egin beharko da. Edo nola ere esan behar dut, nire gaiztakenitakoa dela, behintzat, plan fantasma, nire behintzat plan fantasma, iruditzen zaidan, horren irabazle bat, jada, gaur egun izan dela, eta horrekoa da. Zeren, eta esplikazio bat balin badago, Estatu Batuek eta Kubak, harremanak, normalizatu, eta Kubari zeukan eskumikazio zera hori kendu izana, eta zera, dudarik gabe da, Estatu Batuek, Txinak Karibean agertzearen bildurra da. Da, Txinak Karibean agertzeko posibilitate horren aurrean, Estatu Batuek segurtatu nahi izan dute, dudarik gabe, aliak izateak hori zaien bat, Kuba. Zeren, eta dudarik gabe, Kuba da, Karibeko alde batetik herrialderik aurrera duena, eta Estatu Batuek establea, gaur lakoz. Eta hori alde edo kontra egotea, bi erraldoien arteko gatazka hauetan, oso garrantzitsua da. Tipo dutako jokaldiak, etengabe ematen egin dira, Asia ekialdean, Myanmarreko kasuan, izate baterako, Myanmarren gertatzen ari den guztia ikuspegi horretatik zeratu behar da, Txina proiektu bat badokar hori oso horregatuta dago, Kuminetik, zera, Kankunera ino, zera bat, bide azkar bat egiteko, bere barnealdeko ekonomiari horrea atera bideak emateko, badago beste proiektu bat, nun bait arazo tekniko ondiak dauzkana, eta da, Krako itxasartea dago, zera bat, zera, Malakako, zera, Tailandia eta Malaysiaren arteko zer, hor, zera, melartzen den puntu batean, nahiko errez kako txartean, egin omen diteke zera bat, kanal bat. Kanal horrek, noski Malakatik pasartu beharra, ekeringo luke, baina nubait problema teknikoak ere oso hundiek dira zen, eta precisamente gaina, ez lur gainean dagoen agatik, baiz eta lurpe, zera, itxaspean dagoen agatik, itxasoak, nubait zera oso luzean, ez daukat beharra inako sakonerarik, hor pasatu beharko lukeeten, itxasotzi erraldoiei pasabidea emateko.
beraz, problemak egon badaude. Bueno, a ver, guzti honetan Afrika aipatuko abiltziko dizuet, baina geogalderetan abenbeta izaten dugu. Itzegin nahi nuke baita ere ekialde ertainan. Guzti honetan zer gertatzen da munduaren iztortegi degun ekialde ertainan honetan. Bueno, ekialde ertaina, dudarik gabe, une honetan baita ere Europan gertatzen zaion bezala munduko lehentasunetatik alderatzen joan da. Eta orduan, orain dela 25 urte ematen zuenaren kontra, ekialde ertaina gaur egun dago bere barneko gatazka iturrien mende. Eta bere barneko gatazka iturri nagusiak dira konfrontazio etniko-religiosoak, dudarik gabe. Konfrontazio etniko-religioso horren azkeneko adibide ja ikaragarria, Sirian ematen ari zaiguna da, nun, bueno, akizue nola hasi zen hau dena, arabiarren epelean eta zeran, baina, bueno, hasiera batean, ba, diktadura versus demokrazia edo zirudien gatazka bat, bihurtu da azkar batean sunni versus xii gatazka ideologiko erlijioso bat. Eta horren inguruan, eman da, aliantza sistema oso baten zorrera. Aliantza sistema hori, dudarik gabe, hildo erlijiosoaren arabera sortu da. Eta garbi, Asaden alde, Iran dago, Iranekin batera, Hizbola dago, eta horiekin batera, ba, Iraken nagusi den mundu xia dago. Aldiz, oposizioa, insurgenteak edo matxinoen alde, ba, Saudi Arabia, Turkia, eta bat, nahaz nahiko kaotiko samar batean. Gerra bada, gerra ikaragarri bat egiten ari da, gerra une honetan gobernua irabazten ari da, guain, eta esan behar da gobernua, da minoriaren gobernua, hasieratik izan da. Asad eta arauiak Sirian, ez dira, eguneko amabia, amalaua, baino gehiago. Egia da, euren alde dituztela beste hainbat minoria, kristauak, eta... Baina, arrazta guztiz ere, populazioaren bieren edo suminak ziren eta dira. Gerrak edukidu modu, sanonpe, deliberatuan populazioak mugiarazteko dinamika bat. Gerra hori izugarri bortizta eta biztoa izaten ari da, batez ere helburuek horrela direla. Hortzen balima zarete gerra honetan apenas dago preso hartzen den kontrariarik. Preso hartzen diren kontrariak sistematikoak ejekutatu egiten dira. Batez ere insurgenteen aldetik. Zer eta insurgentek badakiterako gobernuak eskasia demografiko handia daukala eta beraz base humanua gutxitzea hasieratik helburu bat izan da. Helburu hotz eta odotsu bat eta horregatik preso hartu diren gobernuko soldatu guztiak afutsuak egin dituzte jatu Europa moztu edo bideo famoso egitako protagonistak ditu. Gobernuak ere antzeko zerbait egin du. Edo nola ere gobernuaren aldetik egin dena izan da populazio desplazamentuen estrategia bat jarraitu. Zergatik, gobernuak jakintzat ematen du segurazki etorkizuneko Siria ez dela izango iragarriko abezela, hau da, osoa eta beraie kontrolatua barima da parziala izango dela, zati bat izango dela, eta osoa barima da beraie minoria eta minoria perseguitu bat izango direla. Beraz, estrategia politiko-militarra, nabarmendoa, populazioak ahalik eta gehien jende sunniz ustutze da. Aldaketak jendearen lekualdak eta derrigortuak aldaik guztietakoak izan dira. Kausan behar da, hiri horietan, zelaterako, Damaskon, noski, konfesio desberdinetako jendea bizitzen, bizita, baina bizita gaur egon ja auzo oso berezituetan eta auzo horien kontrola ina hundi batean egon da edo dago milizia jakin edo gobernuaren armadaren eskuetan segun eta auzokoen konfesionalitatea. Hori berak, oantxe batetan Alepo gertatzen ari. Alepo ja homogeneoki irisuni bat izan da betidanik, baina Alepo badu auzategi, zera, Sheikh Mansur auzategia, auzategi kurdu bat, eta gerraren ia hasieratik auzategi hori dago IPGaren kontrolpea, hau da, milizia kurduaren kontrolpea. Horain txedaz lan, gatazken gertian,
borroka bizienaren ardian, auzo horrek horrek jarraitzen du milizia kurduaren pean. Hau da gerraren dinamika, eta dinamika hori aldatzen den gainean, noski, populazio movimentuak eman dira. Populazio movimentu horiek hasiera batean eman ziren, batez ere, Libanorantz, eta Jordanian antzeko aldera, Turkiak orain dauzka errefuxiatorik gehiena. Baina hori azken bi urte horretako dinamika izan da. Hau da, gerra iparraldera joan den gainean, populazio suni asko ies egiten joan behar izan du, eta orain ja Alepon, Turkiatik, ba, 1 kilometrora, daudenean, edo ondo gutxia gora, daudenean, burrukak, noski, gualde hori etengabea berotzen ari da. Turkia, noski, bi militarri errefuxiatoriekin dago, une honetan, eta esan behar da, alde batetik, ezin dio horre horregin, baina beste alde batetik, errefuxiako horiek erabiltzen ari da, Europarantz bideratuz, presio politikorako bide bezala. Zeren eta gerra honetan Turkia hasieratik izan zen gerraren sasatzailea, baino orain bihurtu da gerraren nozitzailea. Eta gaineraz bihurtu da hori oso modu gaizto batean, zeren eta ez da gerra honek ez dauka amaiera bat bera ere Turkia dintzat hona izan daiteke. Edota errefuxiatak bertan geratzen zaizkio, egin behar dugu kontu, ari garela hitz egiten bere garaian izan ziren errefuxiatu palestinarra, baina askoz gehiago daz. Eta agian behar bada patua bertsua izango dute. Hau da, betirako izango dira errefuxiatu.